Zer da? Ba, pistola bezala baten du. Zer gara? Horretik aldaka motor hori. Guztia, no? Nosu probatu? Betu neria. Apa! Beira? Hola. Zakin kezea. Edo papelaki. Papelaki. Neriangatik indu zai. Neriangatik indu zai. Eta nero. Garbituko dut. Otza dago, Ez doza. Neria bai? Zuria nolakoa da? Nola dago? Berua, neria hotza. Nola indez? Uste diazu. Ja, berdin du, manden berdin du. Akordatzen zazte joan ginean atelierrea begiak bendautata? Bai. Eta ze sentu zen ez da? Ba, nik hasieran sentitu nun bildurra pizka, baina gero aurkitu nun kojin baldurretikan tartuan gero ere segurtasuna nazi. Zu? Ni lagunekin neon da, ordan, pues segurtasuna sentiu nun, lagunan oso honak inerintzen da, ordan, ez segurtasun asko nazi. Ni bildurtuta neon uste nun lehiuan kontra jo bernintzala eta gero paretan kontra jo nintzen. Bueno, nire behar erditzen. Ni ere berdina gertatu zaia, baino jo nintzen armailuan kontra. Eta gero, iraia hasi zan korrika. Bai, gero kerrena izan zen, kojina lortu nunean gero Guillermo kenduen zen kojina. Hemen batesun saria zela, da espazioan saria zela, baina. Ja. Igual zian lau iru Bizi sari zen. horia. Eta gero lurrian podiadiko. Ja. Baina Ja, horrek gurik bildurra mamalde baigu itxua ez sentiu berko zuten. Ja. Benda kendu zigutenian aurrena ikusi nuna izan zen arsariak nun zeuden da kontura nintzen ziala biko jin sare batzun barruan eta nik uste nun daudela rodeauta sarietaz. Baina ez, bakarrik biko jin zeuden sarien barruan. Eta gero ni hasieran nire lagunai eskua eman nionean ja hobeto sentitu nintzen. Azkenian, ni behintzat kontura nintzen izan zen lagunekin egotia segurtasun gehioan bateula. Bakarrik ibiltzea bat. Bai. Ni nahiagoko nun lagunekin ibili, bakarrikan ibili mora guztian. Ikusteko danok dazkaula bildurra. Orain arte eskola tradizionalean haurraren alderdiak zatik aldandu eta garatzen ziren. Konfiantzaren pedagogian haurraren ekintzaren globaltasuna ulertzen dugu. Pertsona bezala dituen alderdi guztiak aintzakotzat hartuz. Hau da, gorputzarenak, kognitiboak, emozionalak. Azken batean haurra izaki global bada eta bere globaltasun horretan begiratu egin behar dugu eta ulertu egin behar dugu. Berriz, lasaitasuna etorria? Zer emozio sentitu duzu? Bildurra, zeba amintzen erori. Lehenengo, txartzen egiten nien, zikeratik apizka betuekin naiz. Babesa berdu, ikarrekiko babesa berdu. Emozioek alere funtsezko tokia dute ekuazio honetan. Izan ere, emozionalki sendo eta indartsu dauden haurrak aurrera pausu bat emango dute beraien garapen kognitiboan.
baita ere beraien ikaskuntza prozesuan aurkitzen dituzten oztopoak gainditzeko gaitasun gehiago izango dituzte. Segurtasunezko eta konfiantzazko testuinguruak eraikitzen ahaleginduko gea haurrak bere barrenean dakan hori azaleratzeko eta askatzeko. Zumaiena bere biziko garrantzia ematen diogu hezitzaileari eta ikaslearen arteko konfiantzazko harremanari. Hori izango baita abiapuntua norbere buruarekiko konfiantza eraikitzeko. Gaur egungo gizarteak behar edo eskatzen duen pertsona ereduak nahi diteu Zumaiena. Beren buruangan segurtasuna duten pertsonak, pertsona sortzaileak, arazoak konpontzeko gaitasuna dutenak, elkarrekin lan egin eta planifikatzeko gai dianak, pertsona kritikoak, errealitatea eraldatzeko gogoa eta gaitasuna duten pertsonak. Hau da, gure hezkuntza proiektuak gizarteari eman nahi diona. Gure beharrak sistema itxiak sortzera eramaten gaitu. Urrezko kaiolak sortzen ditugu azken finean, ez? Eta urrezko kaiolo horien barruan sartzen dugu eredu perfekto bat eta bakar bat. Bai hezkuntzan eta bai gizartean orokorrean, ez? Eta gero eskoletan askotan umeak bideratzen ditugu eredu perfektu eta bakar hori imitatzea. Askotan zenbat aldiz ikusi dugu eskoletan umeak eskolatik ateratzen oso antzekoak diren marrazki edo eskulanekin, ez? Baina azkenian lan horiek ezer gutxi esaten digute haur bakoitzaren identitateari buruz edo barne bizitzari buruz, ez? Iruditzen zait, askotan eskola tradizionaletan eta gaur egun ere oraindikan garrantzia handiegia ematen zaiola lanaren emaitzari eta ez hainbeste prozesuari. Alde hortatik Zumaienan guri iruditzen zaigu oso garrantzitsua dela aurra bereizketara iristea. Lagundu behar diogu aurrari bereizketa hori konkistatzen, nor bere burua ezagutzen. Eta nor bere burua ezagutzeko abentura horretan oso garrantzitsu iruditzen zaigu egin den horren kontzientzia hartzea, hori adierazteko gai izatea eta gaina prozesu hori guztia modu seguru eta lasai batean egitea. Hor dago azken finean autoestimoaren hazia eta sorburua. Eta gero beste alde batetik ere garrantzitsua iruditzen zait aipatzea Zumaiena saiatzen gala hein handiatian bizipenak eskaintzen ikasleei, ez? Eta aurrei. Aurrari eta bere gorputzari kontaktuan jartzeko aukera ematen diogu hainbat inguru eta material desberdinekin. Eta elkarrekintza horretan, interakzio horretan, aurrak bere gorputzaren bidez sentitzen dituen sentsazio, bizipen eta horiek guztiaren ondorioz, aurrak azkenian ikasten du ere bai bere burua hobeto eta sakonago ezagutzen eta errealitatea ere hobeto ezagutzen. Hezkuntza proiektua, konfiantzaren pedagogiak hezkuntza zerbait malgua, anitza eta sare desberdinez osatzen eta elkar komunikatzen diren sistema batean oinarritzen da. Zumaienan, iturri eta pedagogia desberdinetatikan eraten dugu. Bakoitzetik honen atea eta gure printzipioekin bat egiten duen horrek eguneroko martxan txertatzen dugu gure proiektua aberasteko asmoz. Alde horretatik oso interesgarria iruditzen zaigu Loris Malagutziren ekarpen pedagogikoa. Loris Malagutzi Italiako maisu pedagogo bat izan zen eta berarentzat kalitatezko
esperientziak sortzea eta eskaintzea san helburu nagusitariko bat. Haurrarentzat espazio duinak, exigenteak eta norberaren gaitasunaren araberakoak sortzeaz funtsezkotzat jotzen zuen. Malagutziren eskoletan atelierrak izugarrizko garrantzia du. Bertan, haurraren eskuak eta buruak bat egiten duten espazio seguru bat da. Bertan, proiektuak garatzen eta sortzen dira. Teknikak, materialen hautaketak, hainbat eta hainbat alderdi uztartuz, kognitiboa, soziala, afektiboa, fisikoa. Zumaianan ere, atelierra esparru seguru bat da. Kapsula txiki bat haurraren garapen ibilbidean. Bertan, haurra izateko, esateko eta egiteko aukera du. Ez dago epaiketarako tokirik. Atelierrak haurra bere baitan hartzen du, den bezala onartzen du eta garatzen laguntzen dio. Zer esan nahi dugu atelierra garapen kapsula txiki bat dela diogunean. Atelierrean haurraren gorputzetik eta gorputz horrek bizi dituen sentsazioetatikan abiatzen gera. Hortik ekintzaren bapatekotasunera, jolasa medio eta horrela pentsamendura iritsi arte. Oso garrantzitsua da haurrak bere ekintzen kontzientzia hartzea, hitzaren bitartez. Gure helburua baita haurra bereizketara iristea. Haurraren interesa eta nahia dira atelierreko proposamen guztien ardatza. Eta esperimentazioa berriz, bidean aurrera egiteko tresna. Komeni da ordea, esplorazioa eta esperimentazioa zer den jakitea, eta batak eta bestetik bereiztea. Esploratzea materiala eta haren ezaugarriak ezagutzea da. Esperimentazioa berriz zerbait konplexuagoa eta garatuagoa da. Haurrak plangintza bat egiten du eta helburu batzuk finkatzen ditu. Prozesu honetan guztian hezitzailearen figura funtsezkoa da. Batetik, hezitzailearen eta haurraren arteko harremanaren kalitateak segurtasuna emango dio haurrari. Segurtasun plataforma horretatik abiatuta, hezitzaileak haurraren jarduna eta jarrera behatuko ditu. Bere interbentzioa haurraren garapenean laguntzea bideratuta dago. Argi izanik zer den haurrarena eta zer berea. Hezitzailea atelierrean haurraren garapen prozesuaren bidelaguna da. Zer lortu nahi dugu Zumaienan atelierraren bidez. Gure haurrek sormena eta ekimena garatzea, beren singularitatea adieraztea eta isladatzea, eta haur bakoitzak lortu duenarekin eta egin duenarekin lasai eta seguru sentitzea. Sormena eta artea oso garrantzitsuak dira giza garapenean, baina askotan eskola tradizionalak bi elementu hauek bigarren maila batean jarri izan ohi ditu. Ez dugu ahaztu behar ekoizpen artistiko baten barruan alderdi kognitibo oso garrantzitsua dagoela. Ekoizpen artistiko hori aurrera eramateko haurrak planifikatu, antolatu, aurreikusi eta materialak aukeratu behar ditu. Azken finean pentsatu egin behar du eta pentsatzeko ekintza horretan hainbat eta hainbat funtzio exekutibo lantzen ditu. Funtzio hauek beharrezkoak dira ikaskuntza prozesuan, baita arazoen ebazpenetan eta baita garapen sozialean. Guzti hau dela eta Zumaienan atelierraren aldeko apustua egin dugu. Leonardo da Vinci zioenez, jakinduria esperientziaren fruitua da, eta ezagutzaren sorburua berriz sentimenduak.